Nire kamera preziatuena, egunkaria, grapagailua eta boligrafo batzuk. Guztiak bloga promozionatzeko. Baina, nik ez dakit nola egiten den. Facebookean nabil, bloga oso ondo dagoela, esaten didate lagunek, eta baina ikusten dut bloga interneten ez dela ezaguna. Eta nik batu dut hemen kamera honen poltsa, kable batzuk, estutxea, artxibadorea, erregela, aurikular batzuk, eta bloga ezin promozionatu. Lagun guztiei idaztea ere pentsatu dut. Eta zera, haupatu nazazue esan guztiei, baina keba, hori ez da kontua. Eskerrak lanpadatxo honek argi egiten didan. Eta zinez berriro ere 1, 2, 3, 4, gelan ditudan marra guztiak kontatzen. Eta gero berriz oroitzen ez, nire egin beharra bloga promozionatzea dela. Eta ez marra kontatzea. Argazki kamera, egunkaria. Kafea eta ordenagailua. Eta baina noiz konektatuko da Iñaki, Messengerrera. Noiz. Nik badakit berak soluzioa emango didala. Webkana. Baina horrekin ere ez dut bloga promozionatzen. 1, 2, 3. Eta zera leioti begira jarraituko dut. Iñaki Messengerrean sartu arte. Eta ikusten hauenean, korrika ihes egingo du. Edo bestela esango dit. Zuk, Katalin, eske batzuetan, galdera basikoegiak egiten dituzu. Bai, galdera basikoak egiten ditut, baina bloga promozionatu behar dut. Eta oraindik behintzat ez dut asmatu. Ai, nere gela. Nire gela eta harmonika. Momentu gogorrenetan ere eta bloga promozionatu gabe badago ere, soinua ateratzen duen ditxosozko elementua.